Egur dion guzti egur dion eta, eta eskerrik asko. Eskerrik asko gure eskuren, amargarren urte hurreneko ekitaldi honetara, urbildu zareten guzti, guzti Eskerrik asko Eskozia, Irlanda, Katalunia eta Galiziatik etorritako gonbidatu hei, nola ez. Espero dugu guzti eh? bai eurek eta bai gudenok etxean bezala sentitzea, gure eskuren etxean. Eskerrik asko Euskal Herriko leku desberdinetatik etorritako kide bazkide lagun. Eta eskerrik asko eragile desberdinetako ordezkario ere nola ez. Gogoan izan beti bide lagunak garela. Gogoan izan beti. Eta eskerrik asko gaur gure ondoan izateagatik. Orain jarraian gure eskuren amargarren urteurreneko adierazpena aurkeztuko dizuegu baina aurretik bi itxordurako gombita egin nahi dizuegu amargarren urteurrenaren arira. Ekainaren sortzian bilbon antulatuko dugun kultur ekitaldira gombidatu nahi zaituztegu. Eta turraren euskal irtera dela eta ustailaren batean, bian eta iruan, errepidera ateratzera animatu nahi zaituztegu, gurekin batera. Erabaki nahi duen herri bat garela, erakustera. Duela amar urte. Duela amar urte sortu zen gure esku. Lehenak irraldia hemen txevertana ingendun, fikoan. Eta aldarrikapen eta erronka bat plazaratzeko. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu, eta herritarron garaia da. Hauze izan zen gure aldarrikapena, eta orduan plazaratu genuen erronka durango eta iruina lotuko zituen gizakate bat osatzea izan zen. Helburu argi batekin abiatu zan gure esku. Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidea erabiliz gure etorkizun politikoa erabakitzea. Somos un pueblo, tenemos derecho a decidir y es el momento de la ciudadanía. Esta fue, esta es y esta seguirá siendo nuestra reivindicación. Zubira notasuna aldarrikatzen, ez gara lehenak euskal herrian, ez da ere. Garai historiko ezberdinetan, burujabe izateko ahaleginak, hainbat protagonista izan ditu. Euskal herriaren autodeterminazio, eskubidearen aldarrikapena, eta autogobernuaren defentsa eta garapena ardatz izan dira azken amarkadetako errigintzan. Eragile ezberdinen eskutik. Gure aitortza, herri burujabe baten alde egindako lan guzti horri. Gure ustez, gure etorkizun politikoa erabakitzea ez da soilik gure eskuren helburua. Euskal, herritarron, gehiengoaren, gehiengoarena ere bada. Euskal herritarron gehiengoak erabaki nahi du zein izango den bere etorkizuna. Are gehiago, etorkizuna erabakial izatearen helburua guztiz demokratikoa da. Euskal herriko herritar ororentzat da baliagarria. Den denak barne biltzen ditu. Dendenek Dute Erabakicheko Icha, Verdinta Sunes, Edo indela Penchaera, Edota Jatorria. Creemos que decidir nuestro futuro político no es solo un objetivo de Gureescu, sino de la mayoría de la ciudadanía vasca. La mayoría de las personas de Euskal Herria queremos decidir cuál va a ser nuestro futuro. Es más, el objetivo de poder decidir el futuro es absolutamente democrático. Es válido para toda la ciudadanía de Euskal Herria. El buru horren alde, aritu dalanean gure esku, amar urteotan, baina jakina, eskara bakarrik aritu. Norabide horretan denon artean, urrats sendoak egin ditugulakoan gaude. Nai bezain urrun iritsi ezpagara ere. Balio ondia ematen diogu elkarrekin egindako urratsei Eta arro gaude gure eskuk egindako ekarpenaz. Gogoan ditugu, eta seguru zuek ere gogoan izango dituzuela, durango iruñeak izakate herraldoia 2000 hamalaguan, zurriolako mosaiko izugarria urte berean Aldi berean baita ere lau estadiotan eta sesen plaza batean bildutako jendetza urte bat beranduago 2008an. Donostia Bilbo Gazteiz, bigarren gizakate erraldoia 2008an, berreun eta sortzi herritan egindako galdeketak 2008an eta emeretzi bitarte hortan, Kataluniako herriarekin elkartasunez eta demokraziaren eta boskatzeko eskubidearen alde egindako amaika mobilizazio hainbat eragilerekin elkarlanean sustatutako amaikagara referendumaren aldeko egitasmoa 2008 eta hogeta batean Pirineoetako irureun gaiurren argistatzea, hauek eta hainbat gauza gehiago egin ditu elkarrekin adostasunak eunduz eta nola ez ilusioarekin. Aunque no hayamos llegado tan lejos como quisiéramos, ponemos en valor los pasos dados de manera conjunta y también sentimos y nos sentimos orgullosos por la aportación de Guresco. Hemos trabajado conjuntamente tejiendo consensos y con ilusión. Amar urteotan, erabakitzeko eskubideraren aldeko giro berri bat eragin dugu, soru aman komun bat osatzen eta elkar bizitza hobetzen lagundu dugu etorkizun politikoa erabakitzea bertako herritarroi dagokigula esartzen duen printzipio demokratikoa errotu eta sendotu eginda gure gizartean. Ala ber, milaka herritar ahaldundu da azken urteotan erabakiaren bidean. Herri galdeketak eskola ezin hobeak izan dira egunen batean erreferendum bidez erabakia al izateko. Urteotan, agerian gelditu daere, gaidela tu eta erronca sayen aurrean. A lo largo de estos diez años, hemos propiciado un nuevo clima a favor del derecho a decidir y hemos contribuido a conformar un suelo común y a mejorar la convivencia. El principio democrático de querer decidir el futuro político nos corresponde a todas. ha arraigado y se ha consolidado en nuestra sociedad. Amargarren urteurrenaren atarian, gure eskuko kideok gogoeta egin dugu, orain arte ibilitakoaz eta aurrera begirako bideaz. Itxasargia deitu diogu gure gogoeta prozesuari, bidea eta norabidea argitzeko beharra sentitu dugulako. Gaurko itxordua baliatu nahi dugu gure gogoetak zuekin eta Euskal Herri osoarekin partekatzeko, aurrera begira jarrita beti. En vísperas del décimo aniversario, las personas que conformamos Gure Escu hemos reflexionado sobre lo recorrido hasta ahora y el camino por recorrer de ahora en adelante. Hemos llamado Itxasargia faro a nuestro proceso de reflexión porque hemos sentido la necesidad de aclarar el camino y el rumbo. Etorkizuna askera bakitzea gure herrian errotutako borondatea da. Baina ez da zoik printzipio kontu bat. Premi asko kontu bat ere bada. Egungo eta etorkizuneko erronka kolektiboei behar bezala erantzuteko edota herritar guztien bizi baldintzako betzeko, premiazkoa da, erabakitzeko almena areagotzea. Adibidez, etxe bizitza eskubidea bermatzeko, pentsio duinak izateko, euskararen etorkizuna eta euskal iztunen eskubideak bermatzeko, euskal kulturaren garapena eta zabalkundea ziurtatzeko, Euskal Herritarren gehiengoaren borondatea respetatuko duen justizia sistema izateko eta beste amaika funtsezko behar ase betetzeko. Erabakitzeko almen gehiago behar dugu. Horregatik zilegi delako eta premiazkoa delako bada momentua etorkizunaren jabe izatearen aldeko apostua egiteko. Bada momentua Etorkizunaren kontrola gure eskuetan sentitzeko. Herritarrok hitza hartzeko garaia da. Herri giza etorkizunaren lema eskuratzeko garaia da. Decidir libremente el futuro es una voluntad arraigada en nuestro pueblo, pero no es solo una cuestión de principios, también es una cuestión urgente. Es hora de que la ciudadanía tomemos la palabra. Como pueblo, es hora de tomar el timón de nuestro futuro. Etorkizun politikoa erreferendun bidez erabaki nahi dugu. Hori da gure iparra. Norabide hori bistatik galdu gabe, bidea jorratzen dugun bitartean, erabakitzeko almena handitzea lortu behar dugu. Eremuz, eremu eta lurraldez, lurralde, denok batera. Beraz lurralde eremu bakoitzean, tokian tokiko berezitasunak oinarri hartuta, burujabeago izateko nahian egindako urratsak urratsak aintzat hartzen ditugu. Ziur gaude urrats gehiago etorriko direla eta baliagarriak izango direla denok aurrera egin desagun. Herri ikuspuntutik burujabetza esparruak irabasi behar ditugu. Burujabetza esparru materialak gure ganatzeak estatus politiko burujabea lortzen lagunduko dio gure herriari. Era berean, urrats burujabeak egitea eta arnaskune burujabeak eraikitzea gakoa izango da burujabetza osoa lortzeko. Queremos decidir el futuro político mediante referéndum. Ese es nuestro norte, pero tomamos también en consideración los pasos dados en cada ámbito territorial, en base a las especificidades de cada lugar, con el objetivo de disponer de mayor soberanía, como pueblo tenemos que ganar espacios de soberanía. Aldivereán, euskal rural de gustieta, con sakondu sacondo bearra. nabarmendu nahi dugu. Elkarren ondoan bizi gara, lotura astuak ditugu eta arasoak eta erronkak partekatzen ditugu. Elkarren arteko lankidetza areagotu behar dugu. Harreman gehiago, proiektu bateratu gehiago, baliabide gehiago. Lankidetza areagotzea ziur gaude, onuragarria izango da Euskal Herriko lurralde guztietako herritarrontzat. Queremos destacar la necesidad de profundizar en la colaboración entre la ciudadanía de todos los territorios vascos. Estamos convencidas que aumentar la colaboración beneficiará a la ciudadanía de todos los territorios de Euskal Herria. Hau esiek dira gure eskuren gogo eta xumeak aurrera begira. Euskal Herriko herritarren esku usten ditugunak. Herri burujabea izateko, aipatutako iru ardatzak. Nolabait ustartzea funtsezkoa iruditzen zaigu. Erabakitzeko eskubidea erabiltzea, buru jabetzak lantzea eta lurraldeen arteko lankidetzan sakontzea, eta iru oiekin aurrera egitea. Uztarketa hau, eginkizun kolektiboa bada. Guztien tzatago zeregina, erritar izan edo eragile izan. Bakoitzak izan dezake bere lekua, ...etabere egitecoa badu baduberea para llegar a ser un pueblo soberano os parece fundamental conjugar de alguna manera estos tres ejes mencionados uno ejercer el derecho a decidir dos ir construyendo soberanías y tres profundizar en la cooperación interterritorial Gureskuren seregi nagusia... Euskal herritarrok dugun erabakitzeko eskubidea gauzatzearen alde aritzea da. Elburu horren bila, lanean jarraitzeko kompromisoa agertu nahi dugu gaur amar urte beranduago leku berean, fikoman. Mobilizazio berria antolatzeko prez gaude. Bai erabakitzeko eskubiaren aldekotasun zabala erakusteko, bai erabakitzeko almena handitzeko beharra aldarrikatzeko eta baita ere herritarrak aktibatzeko. Erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengo soziopolitikoak eraginkor bihurtzen saiatuko gara. Herri zerri eta lurraldez lurralde. Hildo beretik, estatus politiko berrien alde, eragile soziopolitiko instituzionalen adostasuna eta kompromisoak sustatuko ditugu etorkizun politikoa boto bidez erabakitzeko proposamenak eta ukerak ere landuko ditugu. Herri nortasuna eta erabakitzeko naia nazio artean zabalduko dugu. Baita bere buruaren jabe izateko borrokan adien beste herriekin elkarralana bultzatu ere. La principal tarea de Gurescu es apostar por materializar el derecho a decidir que tenemos. Guresco está dispuesto a organizar nuevas movilizaciones para activar a la ciudadanía y para visibilizar la necesidad de incrementar el poder de decisión y la posición mayoritaria y favorable al derecho a decidir. Intentaremos hacer efectivas las mayorías sociopolíticas a favor del derecho a decidir, pueblo a pueblo, territorio a territorio. En este sentido, fomentaremos el consenso. y los compromisos de los agentes sociopolítico institucionales a favor de los nuevos estatus políticos. Y difundiremos asimismo internacionalmente la identidad de este pueblo y su voluntad a decidir. Seregin nagusi honekin batera, beste bi ere bere aletxoa jartzeko pres dago gure esku. Beti ere begirunetik eta bateratasunetik. Horretarako harremanak landuko ditugu eragile ezberdinekin, gogoetak partekatzeko eta elkarlanerako aukerak aztertzeko. Batetik, garrantzitsua iruditzen zaigu buru ekimenak indartu eta bultzatzea, elkarlanaren bidetik. Era berean, gabeziak, trabak, menpekotasunak eta inposizioak agerian utzi eta indargabetzeko beharra ikusten dugu, denon arteko bultzadas. Ipar Euskal Herriko ikaslei azterketak Euskaraz egiteko eskubidea ukatzen dietenean, hizkuntza eskubideak bermatzeko Euskal Herritarroi dagokigun erabakitzeko eskubidea ukatzen ari dira. Guztion afera da. Horregatik gaur Baiona'n izango gara. Azterketak euskaraz, euskarari trabarik ez leloa duen manifestazioan. Euskararen etorkizunaren lema gure eskuetan nahi dugulako. Bestetik, lurraldeen arteko sinergiak eta lankidetza Bizkortzearen beharra ikusten du gure eskuk. Lankidetzatik elkarlanean, elkarrekin Obeto elduko diegu erronka partekatuei. Gure ustez, lurraldeen arteko harremanak sendotzea eta lankidetza esparruak eraikitzea erabakitzeko eskubidearen aplikazioa ere bada. Por un lado, consideramos importante potenciar e impulsar iniciativas soberanistas desde la colaboración. Al mismo tiempo, Vemos la necesidad de poner de manifiesto y contrarrestar conjuntamente las carencias, los obstáculos, las dependencias y las imposiciones. Por otro lado, Gurescu ve la necesidad de acelerar las sinergias y la cooperación entre territorios. Creemos que la consolidación de las relaciones territoriales y la construcción de marcos de colaboración es también una forma de aplicar el derecho a decidir. Duela amar urteko aurkezpenean, hemen bertan, fikoan, itxasoan aurrera egiteko oial haundiak behar zirala, esan genuen, aizia zongi balia tualizateko. Eta gehitu genuen, gure esku sare zabal anitz eta sendoa eundu nahi zuela. Une hartan zebilen aize ufada eta indarra aprobetsatzeko. Oiala handi horiek eunduta daudelakoan gaude. Aize bolada handi bat hartzeko prest. Itxasargiaren laguntzaz, norabidea argiturik daukago. Portura iristeko, itxaropena inoiz baino, osoago erabakitzeko eskubidea eta burujabetza erdigunean jartzeko eta jarriko diren garaiak datos bien en tiempos, tiempos de poner en el centro, en el, centro el derecho, derecho a, decidir. a decidir y la soberanía es un viaje para hacer juntas el carrekin egiteko, egiteko bidaia da ardesagon bidea ardesagon etorkizunaren lema gure eskuetan El, el eskutik lortuko dugu eskerrik asko eskerrik asko